Kaixo denoi eta ongetorri aitortu bera. Basoari naiz hizketan, amonak ez entzuteko. Gaurko bideoan txantxa bat grabatuko dut. Amonari egindako txantxa bat. Amonari esango diot, YouTubeko kanala utziko dudala. Zaletasun berri bat dudalako. Ea zer gertatzen den. Amona! Zer da, txiki? Gerturatu mesedez. Bideo bat grabatzen ari zara? Bai. Eta zergatik ez didazu lehenago abisatu? Amona, gauza bat kontatu behar dizut. Zer gertatzen da? Ez dut bideo gehiago grabatuko. Hau da azkena. Ai ama, zergatik? Pasio berri bat daukat. Orain ez dut YouTuberra izan nahi. Eta zein da pasio berri hori? Margolari izan nahi dut, Amona. Margolari, zuk sekulaz duzu. Margotu. Benetan ari zara? Bai, egia da. Ez dut inoiz margotu. Baina probatu dut eta asko gustatu zait. Zer nahi duzu esatea? Posten naiz? Pena ere ematen dit. Bideoak gustura grabatzen genituen. Baina margolari izan nahi baduzu? Uste dut talentu handia dudala. Bai, Bai, kuadro bat margotu dut. Erakutsi nahi dizut, ea zer iruditzen zaizun. Ba... Nola esan, bitxia? Gustatu zaizu? Bai. Amona, uste duzu margolari arrakastatsua izango naizela? Agian bai. Ez da erraza, Amona, mesedez. Zer? Broma bat da. Nola izango naiz ba margolaria. Begira. Txolo! Oso urduri jarri naiz. Hori zen asmoa. Barkatu, Amona. Txantxa izan da. Bideoak grabatzen jarraituko dugu. Lasai. Bideoak bai. Kuadroak baino hobeto egiten dituzu.